Anbiolab 2018ko abenduan sortutako startup bioteknologikoa dugu. Gehien bat bi hildo dira lan egiten ditugunak. Alde batetik azken generazioko azterketa genetikoak eta bestetik azterketa horiei aplikatutako bioinformatika. Anbiolab biologia, biokimika zein bioinformatika doktoreek osatzen dute. Alde horretatik bada disiplina anitzeko taldea, izan ere, berdin egiten ditu azterketa genetikoak eta datu baseen tratamendua, nola datu horien interpretazioak, beti ere, ikuspuntu ekologiko batetik egiten ditugula. Egun, hainbat eta hainbat dira martxan ditugun proiektuak. Delako proiektuetan burututako analisiak ingurumenarekiko kontrolei aplikatzen zaizkie. Biokimikari eta bioinformatikari gertatutako irautzari esker, batez ere genetikaren arloan, azken hamarkada honetan garatu dira hainbat teknologia berri. Berriki sortutako aplikazio horiek ahalbidetzen dute edozein organismo antzematea, baita balizko funtzionalitate zein funtzionalitate aktiboak ere, zenbaitetan norbanakoena, bestetan poblazio edo komunitateetan. Orain dela gutxira arte, delako teknologia horrek gizakien osasunean aplikatzen zen, gehien bat medikuntzaren alorrean. Egun berriz, nekazaritzan, abeltzaintzan edota elikaduran hasi gara erabiltzen. Hala, ingurumenean aplikatzen duen lehenengo enpresa izan gara. Aitzindariak hortaz. Alde horretatik, ikerketa mailako hainbat txosten burutu dugu, helburua izanik, merkatuan sortzen diren arazo errealei irtenbidea bilatzea. Anbiolab, jaio berria den enpresa dugu eta horrexegatik hain zuzen, gure estrategia, sortu berria den enpresa den aldetik, berritzaileak izatearena da. Hala, egunerokoan sor daitezken arazoei irtenbidea emateko, ezagutza zientifiko teknikoa aplikatzen dugu. Arazook, administrazio publiko, sasi publiko edota enpresa pribatuei eragiten diete. Modu horretan hortaz, gure proiektuak konponbide berritzaileak ematean oinarritzen direnak, gerora bezeroentzako zerbitzu bihurtzen dira. Era berean, bioinformatika zerbitzua ematean datza gure lana, egungo gure sektoreko enpresek datu kopuru erraldoia sortu eta horiesekin lan egitea ezinbestekoa baita. Big dataren tenorean gabiltzen zuzen. Datuei etekinik handiena atera eta ondorio zuzenetara llegatzeko, informatika ezagutzak biologia edota biokimikako ezagutzekin bat egin behar du. Hori dela eta, egiturazko ezagutza bat behar da datuok maneiatzeko ahalik eta eraginkorren, baita informazioa erarik zehatzenean eskuratzeko. Egia esan, berritzaileak izan eta teknologia berriak zein analitikoak sartzearen desabantaila honako honetan datza. Zenbaitetan balizko gure bezeroek badutela arazoren bat, baina ez dakitela arazo horrek konponbidea duenik, ez da zein motatako enpresak eman aldion. Hala, lan egiten dugu hainbat arlotan, hala nola mehatzaritzan, bioerremediazioan, nekazaritzan, ur kalitatearen azterketetan eta abar luze bat. Labur bilduz, organismoek, dela bakterioak, dela organismo handiak, parte hartzen duten edozein prozesutan, baliagarriak izan gaitezke. Azterketa sinesgarriak, guzti sensibleak, azkarrak eta ekonomikoak. Horiexek dira gure zerbitzuak eskaintzen dituen abantailak.